2030 erako Euskadiko biodibertsitate estrategia. Gure planetan biziten guztia hartzen du biodibertsitateak. Milioika urtetako evoluzioan, berez jasotako prozeduren ondorioz, eta gizakiaren gero eta eragin handiagoaren ondorioz, gertatutako espezieen eta inguruneen aniztasuna da. Azken urteetan baina, murriztua eta kaltetua geratu da biodibertsitatea mundu osoko ekosistemetan, giza jardueraren ondorioz eta munduko populazioaren azkunde azkarraren ondorioz, baita giza jarduerak eragindako klima aldaketaren ondorioz ere. Kalkuluen arabera, berezko iraungitzearen erritmoa baino askoz ere azkarrago iraungitzen dira gaur egun espeziak, 100.000 aldiz azkarrago hain zuzen. 1900 urteaz geroztik, hezeguneen 2 heren galdu ditu Europak, eta dunen 3 laurden. Babestuta dauden espezie, habitat eta ekosistema gutxi batzuek baizik ez dute garapen egokia bizi izan. Biodibertsitatearen eta gizakiok hartatik lortzen ditugun onuren galerak, ekosistema zerbitzuak hain zuzen ere, zuzeneko eragina du ingurumenean, ekonomian eta gizartean oro bat. Horren bestez, biodibertsitatearen kontserbazioa da, klima aldaketarekin batera, gure planetak aurre egin beharreko funtsezko erronketako bat. Nazioarteko esparruan, Nazio Batuen dibertsitate biologikoari buruzko hitzarmena da, oinarrizko erreferentzia dokumentua, biodibertsitatea sustatzeko eta babesteko, bizitzarako funtsezko ondasun eta zerbitzu iturri baita. Gainera, era berean, mugarri eta konpromiso sorta bat zehaztu dute nazioarteko hainbat erakundek biodibertsitatea kontserbatzeko. Nazioarteko planteamendu horiekin bat eginik, badira 20 urte baino gehiago, Euskadik habitat eta espezie jakin batzuk babesten dituela. Horri esker, aurrera pauso garrantzitsuak egin dira ingurune naturala babesteko politiken alorrean. Euskadi, aberatsa da biodibertsitatearen alorrean. Hala eta guztiz ere, 46 espezie ornodunak eta flora baskularreko 125 espezie mehatxatuta daude, eta intereseko habitaten 165% kontserbazio egoera ezegokian dago. Horiek guztiak babesteko, Natura 2000 sarea osatzen duten 45 gune babestuak daude Euskadin. Eta horiek, lurraldearen azaleraren 123% hartzen dute. Euskal gizartea, konprometituta dago ingurumenarekin, bere egin du ingurune naturala kontserbatzeko eta leheneratzeko erronka. Iritsi da, ingurumenaren aurreko jardunbide egokien bidez, ekosistemak, habitatak eta espeziak lehenesteko unea, garapen sozioekonomiko iraunkorrean aurrera egin ahal izateko. Biodibertsitatea babesteko erronkari aurre egin ahal izateko, Eusko Jaurlaritzak, gainerako administrazio publikoen eta esku hartzen duten eragileen laguntzarekin, 2030erako Euskadiko biodibertsitate estrategia dokumentua idatzi du. Dokumentu horretan zehazten dira, hemendik 2030 urtera arteko epean, ondare naturalen alorrean finkatutako lehentasunak eta konpromisoak. Estrategiak, 4 xede eta 10 jarduketa lerro ditu, eta 40 ekintza zehatzi esker. Agerian geratzen da Euskadik 2030 urtean, biodibertsitatearen alorrean, ze leku hartu nahi duen. Lehenengo xedea, ekosistemak babestea eta leheneratzea. Habitaten eta espezieen galera eta degradazioa gelditzea da helburua, eta horien kontserbazio egoera hobetzea, erresilentzia duen eta funtzionizdun duen lurralde baterantz aurrera egiteko. Aldi berean, espezie eksotiko inbaditzaileen prebentzioan eta kontrolean aurrera egiteaz gain, erantzukidetasuna sustatzea eta baliabide naturalen erabilerak eta ingurune naturalaren kontserbazioa bateratzearekin bat dator. Bigarren xedea, Europako 2000 natura sarea sustatzea. Eremu babestuak era eraginkorrean kudeatzea da helburua, eta 2000 natura sarea aukerako tresna gisa sustatzeko bideak sustatzea. Hirugarren xedea, naturaren ezaguera eta kultura sustatzea. Ingurune naturala kontserbatzeko garrantziari buruz gizartea sentsibilizatzea eta inplikatzea da helburua, eta informazioa sortzea eta ezaguera partekatzea. Laugarren xedea, lurraldearen eta natura ondarearen kudeaketan eraginkortasuna eta eragingarritasuna izatea. Hori lortzeko, koherentzia eta zeharkakotasuna bermatu behar dira biodibertsitatearen alorreko politiketan.
aurrera egin behar da, esku hartzen duten eragileen arteko lankidetzan eta parte hartzean, eta etengabe hobetu behar da naturagune babestuen kudeaketa. Biodibertsitatearen alorreko erantzukidetasun alegin honek, jauzi kualitatibo handia ekarriko du berekin batera, joera aldatzeko aukera emango du, eta garapen eredu berriagoak eta iraunkorragoak finkatzea ahalbidetuko du. Euskadik horren alde egingo du, eta prez dago erronka horri adarretatik heltzeko. 2030-erako Euskadiko Biodibertsitate Estrategia.